Gaueko 10 eta goizeko 5 bitartean. Gainera, ostegunean, hilak 16, bi errei azkarrak eta errei motela eitziko dira Bilborako noranzkoan, gaueko 10 eta goizeko 5 bitartean, eta 5 minutuz goizaldeko 4 kaldela, zirkulazioa erabat etengo da. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Jose Arregiren heriotzaren 42. urtemuga da gaurkoa. 1981eko otsailaren 13an hil zen Espainiako poliziaren eskuetan atxilotu eta 9 egunera. Horrezkero, gaurko egunez, otsailak 13 ospatzen da Euskal Herrian torturaren aurkako eguna. Egiari Zor Fundazioak omenaldia antolatu zuen atzo, Arregiren jaioterrian zizurkilen hala, poliziaren esku pairatutako torturen ondorioz hildakoak gogoan izateko eguna izan zen atzokoa. 5.369 tortura kasu datu ofizialen arabera. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat. Eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Gabon, Pilar Garaialde Egiari Zor Fundazioko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan, torturaren gaiari erantzun eta konponbide integrala eman behar zaio, berriro ere gerta ez dadin. Garaialdek salatu du tortura sistematikoki aplikatu dela eta hori ahalbidetu duen estatu makineria bat egon dela entzun. 1369 torturatu Euskal Herrian, zehatuta daudenak, zientifikoki eta IBAK Euskal Kriminologia Institutuak egin duen ikerketaren ondoren 5.369 haietatik 1.068 Nafarrak dira eta 4.311 Euskal Elkarte Autonomokoak. Orduan agerraldi hori egintzen, pixkat gogoratzeko eta gaina esateko, honek ez du izan behar, hau ez da amaiera, hau abia puntu bat izan behar du, zeren torturaren gaiari eman bertzaio erantzun integral bat eta konponbide bat gehiago gertatu ez dadin. Bestaldetik, 1926ko gerraren ondorioz hildako 6 borrokalariren gorpuzkiak jaso dituzte beren familiek Gogora Institutuak Bilbon antolaturiko ekitaldi batean. Entzun dezagun, Beatriz Artolazabal. Egin dezakezue, herrialde honek bere oroimen historiko eta demokratikoarekiko konpromiso sendoa duelako. Denok, erakundeak, alderdi politikoak, memoriala erakundeak eta gizarte zibila, norabide berera goazelako egin dezakezue. Ziur naiz, memoria demokratikoak berezkoak dituen balioekin guztiok gaur bat egiten dugun moduan, bat egite horrek isla izango duela ere. Egun, Eusko Legebiltzarrean izapidetzen ari den memoria historiko eta demokratikoko legean akordio zabal bat erdietziz. Eta politika arloko gaiekin jarraik, Inigo Urkulluk dio EAJak gauzak ongi egin dituela egoera zail izan arren. Maiatzeko hauteskundeetarako hautagaiak aurkeztu ditu EAJak asteburuan, beken eta hor Urkulluk eredugarriak izateko eskatu die hautagaiei. Euskadirentzat estrategia argia eta partekatua dugu. Eredu bat dugu. Auzolana zer den ondo dakigu. Eta herrigintzan sinesten dugu. Guztion artean aurrera egiten ari gara. Pandemia eta gerraren ondorioak lezio aurreratua izan diragu guztionzako. Balio dezala esperientzia horrek etorkizuneko arazo ez ezagun eta aurrikusi ezinei aurre egiteko. Gaur, elkarrekin gaude, bide horri jarraipena emateko. Herrigintzan aurrera egiteko.
Aldi CH Bilduk 400 udal ordezkari bildu ditu Donostiako Tabakaleran azken urteetako lanari erreparatu eta maiatzeko bozei begira jartzeko. Bertan, koalizioaren Gasteizko alkategai Rocío Biterok adierazi du azken urteetan pilatutako esperientzia oinarri hartuta jauzi bat egiteko abagunea dela entzun. Euskal Herriaren luzera zabalera hedatzen ari da gure eragin indarra. Azken urteotan, pilatutako esperientzia onarri hartuta jauzi bat emateko unea da. Gure egiteko modua, gure grina, gure konpromisua eta gure ezagutza. Euskal Herriaren behetik gorako eraikuntzaren mesedetan jarri behar dugu. Euskal Herria Europan ikur bilakatu nahi dugu, municipalismoaren onena eta abanguardian. EH Bildun herritarren mesedetara baitago. Herri honi etorkizun oparo eskaintzeko hemen gaude. Horregatek diogu eta beti egingo dut. Aldaketarako alternatiba bakarra EH Bildu. Nafarroako parlamentuak ateak itxi zizkion Maineru bezalako herri txiki bati euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubideari otsailaren 2an udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da Maineru eremuez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan Maineruko udalak eta hor dago plataforma. Legean, ez euskalduna, deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmoa baztertzailea argi ustea zituen. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Auzi hori batera, Maineru herritarrei soilik dagokiena. Amuge elkarteak emakume ijitoek jasaten duten diskriminazioaz ohartarazi du eta 2 kasu azaldu ditu. Batetik salatu du denda bateko langileek jazarri eta humilatu zituztela neska batzuk eta bestetik poliziek 2 emakume atxiki gorputza miatu eta mehatxatu zituztela. Se nos persigue, se nos acosa, se nos humilla, se nos sigue tachando de ladronas y se nos hace sentir como que somos basuras, sinceramente. O sea, es un trauma que genera, que viene histórico, que se nos ha generado, que sigue persistiendo y que cala en el día a día de todas las mujeres gitanas que vamos a comprar. Pero no solamente a comprar, cuando vamos en el autobús nos pasa lo mismo, cuando vamos a buscar un empleo lo mismo, cuando vamos a alquilar una vivienda nos pasa lo mismo, ¿no? Hay unos prejuicios y unos estereotipos antigitanos que impiden que realicemos nuestra vida libre de violencia. Eta kulturan Euskal Herriko zinemagintzak aitortza jaso zuen larunbat gauean Sevillan egin zen Goya sarien ekitaldian. Denera, 3 eskuratu ditu Ruiz de Azuaren 5 lobitos filmak tartean zuzendari berri onenaren saria. Bestalde, Telmo Iruretari aktore berri onenaren garaikurra eman diote. De Ruiz de Azúa por 5 lobitos. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Venimos hoy con un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Rodrigo Sorogoyen. Pues Asbestas se convierte en la gran triunfadora de la noche. Mejor película, mejor música, mejor actor protagonista, mejor actor de reparto, mejor fotografía.
Ongietorriak gaueko albistegira. Euskal Herrian 5.369 tortura kasu baieztatu dituzte datu ofizialek. Nafarroan egindako azken ikerketa txosteneko datuak batuta. Torturatuek instituzioei torturaren errealitatea argira ateratzeko eskatu diete. Ildo horretan, erreparazioan sakontzeko konpromiso eta ekimen irmoak galde egin dituzte. Bi ikerketen baturak errealitate gordin bat azalerazi du 1970 hona Hego Euskal Herrian. 5.369 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat. Eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Espainiar estatuak tortura erabili du Euskal Herriko gatazka politikoaren baitan 6 hamarkadatan zehar. Torturatu hona aitortzarako eta erreparaziorako bideak orain hutsune nabariak erakusten dizkigu. Hutsune mingarriegiak. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Unai Urruzuno EH Bilduko mahai politikoko bozeramaileak salatu duenez, Espainiako estatuak tortura euskal independentismoaren aurka erabili du modu sistematikoan. Adierazi du hori posible izan dela Espainiak zigorgabetasunean oinarritutako egitura oso bat antolatu eta diseinatu zuelako. Jose Arregi, Karabantxelgo espetxean hil zen, dependentzia polizialetan 10 egunez torturatua izan ostean. Baina Jose Arregirena dakigunez kasu bat baino besterik ez da, milaka eta milaka kasuren artean. Estatu espainolean tortura sistematikoa izan da eta bai Eusko Jaurlaritzaren informeek eta berriki Nafar gobernuarenek ere esan duten bezala gutxienik 5.400 pertsona, 5.400 lagun izan dira torturatuak hamarkada luzeetan zehar Euskal Herrian. Horrek zera adierazten du, alde batetik. Estatu espainolak tortura erabili duela euskal independentismoaren kontra, bestetik modu sistematikoan egin duela, eta hirugarrenik torturaren inguruan egitura zigorgabetasunean oinarritutako egitura oso bat antolatu eta diseinatu zuelako izan dela posible. Estatu espainolean tortura ez da ikertu, tortura ez da jasartu, eta kasurik gehienetan, guztietan ez esatearren, torturatzaileak, arduradun polizialak eta arduradun politikoak ere zigorgabe atera dira. Are gehiago esango genuke, kasu batzuetan baita sarituak ere izan dira horregatik. Pilar Garaialde Giarizor Fundazioko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan, torturaren gaiari erantzun eta konponbide integrala eman behar zaio, berriro ere gerta ez dadin. Garaialdek salatu du tortura sistematikoki aplikatu dela eta hori ahalbidetu duen estatu makineria bat egon dela, era berean nabarmendu du tortura ez dela atxiloaldian hasi eta amaitzen den zerbait. Bai, tortura sistematikoki aplikatu da. Eta gaina horretarako egon da estatu makinaria bat hori ahalbidetu duna. Ez da? Eta noski askozaz gehiago, bai. Badago jendea bere momentuan oso zaila da, olako bizipen bat berriro birbizitzea, ez da? Eta ordungoa kontatzea, eta hori oso gogorra da, eta askok ezin izan dute. Baita ere, lehen kontatu dutena, Jose Arregin torturaren inguruan epaiketakin da zer gertatu zen, da baita ere, sinesgarritasun falta bat ere bai justizian eta zenbait instituzioetan, ez da. Baina, bueno, ari da nolabait emaitza hauek ikusi eta pixka bat konfiantza rekuperatzen, eta txosten horietatik ondoren gehiago azaldu dira, eta gehiago azalduko dira, Kriminologia Institutuak berak garbi ikusten du, ia amaiezin izango dela, asko hilda daudelako. Baita ere gertatuko da zenbait lokalizatzea zaile izango dana,
zeren datu basea oso eukitzea ez da erreza. Orduan hemendik nik ez dago aprobetxatu nahi nuke animatzeko norbaitekin kontaktatzerik ez balin bada izan eta kasu hortan balin badago bajar dedila harremanetan eta ez bere testigantza emateko. Oso importantea da ikusteko zertainoko eragina izan duen horrek, zertainoko krimena izan dan, eta gaina izan dela estatu makinaria oso bat zegoelako hori albidetzen zuna, ez da bakarrik poliziak izan. Eta tortura ez da gauz bat atxilaldien hasi eta atxilaldien amaitzen den zerbait. Horrek eragina du bizi guztin eta eragin mota asko. Esan lehizke eragin fisiko eta psikologikoak. Garaialdek hainbat eskakizun egin die instituzio publikoei, torturaren erabilera prozesala amaitzea, inkomunikazioa bertan behera gelditzea, hausnarketa sakona egitea polizia ereduaz, estatuko indar polizialek Euskal Herritik ateratzea torturapean hil diren 14 lagunen berariazko aitortza, tortura sexistari heltzea eta torturaren gaia memoria arloko politiketan sartzea. Torturarekin amaitzeko, apuntatuta ekarri ditut, ez ahaztutzeko. Batetik, torturaren erabilera prozesala eten behar da. Inkomunikazio, atxiloaldi inkomunikatuekin bukatu behar da. Egin behar da baita ere hausnarketa sakon eta serio bat ze polizia eredu nahi dugun. Estatuko indar polizialek Euskal Herritik atera behar dute. Torturapen hil diren 14 lagun horiek behar dute berariazko aitortza bat. Baita ere, heldu behar zaio emakumeek jasan dugun duten gehitzen zan, ez da, orain diken bortxaketa sexista, machista, patriarkal, oso berezi izan dena emakumetan, hori kontutan eduki behar da, eta horre ere landu behar da. Baita ere, lehen esatezen duna, inguruan hori albidetu dutenek beren aitortza eman behar dute, indar politikok ere bai noski, eta beren menpe zeuden polizioiek zehatu duten, praktikan jarri duten tortura hori aitortu behar dute publikoki adierazpen bat eginez. Eta inongo dudik gabe, baita ere memoria alorreko politikatan sartu behar da torturaren gaia. Ez da gauz bat tortura eta bestetiken memoria politikoa, ez. Txertatu behar da hori ere. Nafarroara salto, Iruñeko kartzela zaharra memoria historikoaren gunea izendatu du Nafarroako gobernuak. Iruñeko kartzela zaharrean Lusaian espetxe zaharraren atea birkokatu dute. 36ko estatu kolpea geroztik, ate horretatik igaro ziren herritar askoren hilketarako bidea izan zen. Torturarekin amaitzeko, apuntatuta ekarri ditut, ez ahaztutzeko. Batetik, torturaren erabilera prozesala eten behar da. Inkomunikazio, atxiloaldi inkomunikatuekin bukatu behar da. Egin behar da baita ere hausnarketa sakon eta serio bat ze polizia eredu nahi dugun. Estatuko indar polizialek Euskal Herritik atera behar dute. Torturapen hil diren 14 lagun horiek behar dute berariazko aitortza bat. Baita ere, heldu behar zaio emakumeek jasan dugun duten gehitzen zan, ez da, Barkatu hori ez zen behar genuen bideoa, orain badaukagu. Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egon da, adibidez, 80ko hamarkadan
derrigorrezko soldadutzari insumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1926ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentze da. Eta gai aldatuta, Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko bigarren bilera izan zuten ostiralean. Sindikatuek adegiri exigitu diote proposamen bat aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bileran. Hoxe, gure sorpresako baita, patronala bigarren aldiz etorri da proposamenik gabe. Komunikabideei esaten egonda aste honetan zehar oso beharrezkoa zala negoziazio hau aurrera eramatea, baina bestalde ikusi duguna izan da justu kontrakoa. Lankargak badaude, irabazik handia eta dividendu banatu dira, eta orduan aberastasuna banaketa justo bat zitia eta KPI-an referentzi hori guretzako garrantzitsua da. Gu lehenengo egunetik esan dugun bezala negoziazioari zabaldu egin diogu bidea. Zentzu honetan argi eta garbi esan dugu ere mobilizazioak behar baldin badira, mobilizazioak egongo direla. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Ipar Euskal Herrian berriro ere milaka lagun atera ziren Frantziako lurralde osoan Elisabeth Borne, Parisko gobernuko lehen ministroak proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Aiara Durreta. Berriore milaka lagun kalera atera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Baionan 25.000 lagun batu ziren eta hurrengo hitzordua hien 16an izango dute. Izan ere, egun horretan boska daitekeelako erretiro adina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Zehazki punturik kritikatuena da. Bestalde, LAB sindikatuak salatu duenez, kategoria berekoak diren bilanen arteko soldata arrakala, 80%eraino izan daiteke eta gizonek emakumeen bikoitza inguru irabaz dezakete Euskal Herrian. Sindikatuak prentsaurrekoa eskaini du gaur goizean Donostian generoagatiko soldata arrakalaren inguruan egin duen azterketa aurkezteko. Eurogunerako hazkunde ekonomikoaren aurreikuspenak hobetu ditu Europako batzordeak. Nabarmen hobetu gainera, iazko azaroan iragarri zuen aurtengo BPGA 0,3ko haziko zela. Gaurko aurreikuspena berriz 0,9koa izan da. Europako batasun osoari dagokionez 0,8ko hazkundea iragarri du eta datu hori ere udazkenekoa baino 50 hobea da.
Gizarte arloari dagokionez, Amuge elkarteak emakume ijitoek jasaten duten diskriminazioaz ohartarazi du eta 2 kasu azaldu ditu. Batetik salatu du dendako langileek jazarri eta humiliatu zituztela neska batzuk, eta bestetik poliziek 2 emakume atxiki gorputza miatu eta mehatxatu zituztela. 7 emakume hijitok Bilboko 2 dendetan jasandako tratu diskriminatzailea salatu dute Amuge, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako emakume hijitoen elkarteak eta Romi Berriakek. Vivimos a diario, ¿no? Es una cosa que sufrimos sistemáticamente nada más entrar en las tiendas. Se nos persigue, se nos acosa, se nos humilla, se nos sigue tachando de ladronas y se nos hace sentir como que somos basuras, sinceramente. Manifestazioa deitu dute gainera emakume eta neska hijitoenganako humillazioa salatzeko. 2 jasoeretan emakumeek ohartarazi dutenez larrituta, jazarrita, jendaurrean lotzatuta eta estigmatuta sentitu ziren. Izan ere, jasandako tratua emakume hijitoak lapurrak diren aurreitziari egozten diote. Hay unos prejuicios y unos estereotipos antigitanos que impiden que realicemos nuestra vida libre de violencia. Marina eta bere lagunek Bilboko lurrin denda batean jazarriak izan zirela azaldu dute. Por ser mujeres gitanas, o sea, por ese simple hecho tuvimos un acoso en un establecimiento, sin motivo ninguno. Langile bat segika izan zuten eta behargin horrek gerora aitortu zien bere jarrera hijitoak zirelako zela. Solo por ese simple hecho ibas perseguido por la tienda, ¿no? Eta reklamazio horriak eskatu zituztenean langileek inguratu zituzten. Y ahí te das cuenta que sientes el rechazo que hay todavía en la sociedad por ese simple hecho. O sea, te paras a pensar que tú salgas una tarde con tus amigas de compras, que no hagas nada, absolutamente nada, y por el motivo de ser una mujer gitana tengas que sentirte acosada, perseguida y humillada, queda mucho todavía en la sociedad que hacer. Beste kasuan, Amugeko arduradunak gertatutakoaren berri eman du eta 2 emakumeek salatu dute, arropa denda batean zeudela 6 agentek inguratu zituztela, eta ondoren poliziak azpiko arropa gutzean utzi zituen miaketak egiteko aitzakian. Horrela iragarri dute kasu bakoitza salatuko dutela. Hori bai, jardunbide judizialez gain gizartean egin beharrezkoaz ere solastu dira. 2 erasoetan ez zen inor eurengana gerturatu laguntza eske egon arren. Hala elkartasuna eta aliantzak eskatu dituzte. Eta Gasteizen saltokiek eta establezimenduek gaurtik, otsailaren 13tik, hasiko dituzte indarkeria matxista prebenitzeko prestakuntza ikastaroak. Berdintasun zerbitzuak aurrera eraman duen kanpainaren baitan kokatzen da. Gasteizon, Aenkomer, Araba dendak eta Kutziko tazkeroak elkarteek eta el Bulebar merkataritza guneak aste honetan hasi dituzte indarkeria matxista prebenitzeko prestakuntza ikastaroak. Udan udaletzeko berdintasun zerbitzuak ekimena aurrera eraman zuen eta kanpaina horren barruan kokatzen dira ikastaro hauek. Izan ere, udatik ostalaritzako eta merkataritzako elkarteekin batera landu dituzte. Gasteizko udalaren asmoa da genero indarkeriako printzipioei buruzko oinarrizko prestakuntza eskaintzea. Hala nola indarkeria matxistako egoerak eta horien aurrean jarduteko ekintzak identifikatu ahal izateko tresnak eskaintzea, sentsibilizatzea eta indarkeria matxistako kasuei arreta emateko dauden baliabide buruzko informazioa ematea. Sareak eratu behar ditugu eta adierazi ziguten interesa kontuan hartuta, konpromiso kolektiboa eta individuala uztartuko dituen aurrepauso hau eman dugu. Ikastaroak otsailaren 13an hasi dira emakumeen etxeko ekitaldi aretoan eta aurrez aurreko eta online formatuan eskainiko dira. Bestalde, haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko elkartasun ipar martxa egin dute Donostian. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 31 kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan. Haur minbizidunen nazioarteko eguna dela eta elkartasun ipar martxaren 10. edizio egin dute asteburuan Donostian. 1000 lagun inguruk hartu dute parte, inoiz baino jai girokoagoa izan da. Egun eguzkitsua Batuka da lagun eta Star Warseko pertsonaia mitikoak ere bertan. Aspan 20 adingaben minbizidunen familien Gipuzkoako elkartea da. Helburu nagusiena adingaben minbizidunaren eta bere familiaren bizimaila hobetzea da. Gaixotasunaren berri ematen den unetik beraien beharri erantzun bat emanaz. Gaixotasunaren prozesu guztian zehar eta ondoren euskarri eta akonpainamendua ematen saiatzen dira.
Nazioarteko eguna eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko Aspanogi Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aurrera eraman du 10. urtez elkartasun iparmartxa. 10. edizio hau Aspanogiren 25. urteurrenean egin dute. Hori dela eta aurtengo leloa 25 urtez piraten alde martxan izan da. Emozio handiko ekitaliak izan dira aurten eta Gipuzkoako herritar mordoxka batu dira elkartasun martxara. Gizartearen partaidetza bultzatzea helburu duen elkartasun ekintza honek haur minbiziaren aurka indarrak batu nahi izan ditu. Aurten gainera ez dute afororik ezarri eta ez da osasun segurtasun protokolo berezeri jarri. Goizean eman zitzaion hasiera iparmartxari. Aurretik Zurriola Hondartzan pirata eta familien laguntzarekin mosaiko bat egin zuten, nazioarteko eguna eta Aspanogiren urteurrena irudikatuz. Eta gonbidatu bereziak ere izan ziren, Porrotx eta Legion 501 laguntzaile imperialak besteak beste. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna, eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan, eta 100 gora Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta Gasteizera bueltan, Arana Klinikan jarriko den asilo eskatzaileentzako zentroaren inguruan sortutako polemikaren ondoren, zehar errefusiatuekin gobernuz kanpoko erakundeak eskatu du errefusiatuen eskubideak betetzeko eta aurkitzen dituzten hainbat oztopo aipatu ditu. Hala, errefusiatuek aurkitzen duten oztopo nagusia polizia etxean hitzordua lortzeko zailtasuna dela ohartarazi du erakundeak. Arana Klinikan jarriko den asilo eskatzaileentzako zentroaren inguruan sortutako polemikaren ondoren, zehar errefusiatuekin gobernuz kanpoko erakundeak eskatu du errefusiatuen eskubideak betetzeko. Era berean, errefusiatuek aurkitzen duten oztopo nagusia polizia etxean hitzordua lortzeko zailtasuna dela ohartarazi du erakundeak. Polizian asilo eskaera formalizatzeko hitzordua lortzeko izaten ari dituzten zaildatasunak barkatu, hori funtsezkoa baita prozesu osorako. Izan ere, hitzordurik izateak babes eskatzeko prozedura eragozten du. Erroldan eta oinarrizko eskubideen estaldura bermatzen duten zeinbait zerbitzutan sartzea zailtzen baitu. Hala, errefusiatuak zaurgarri uzten dituen egoera horrekin bukatzeko, izapide horiek kudeatzen dituzten poliziatzei mekanismo egokiak eman behar zaiela nabarmendu du zehar errefusiatuekin erakundeak. Ukrainako gerraren ondorioz aktibatutako aldi baterako babesari esker 4.056 eskaera egin ziren, eta segituan babesa jaso zuten. Eta horrek erakusten du nazioarteko babeserako ere egin daitekeela. Zailtasun asko topatzen dituzte egun errefusiatuek. Izan ere, behin herrialdera sartzean, hilabeteko tartea dute asilo eskaera tramitatzeko. Baina zer gertatzen da, hitzorduak erabilgarri ez daudela. Eta behin hartuta gainera, administrazioak ez duela betetzen 6 hilabeteko epea izapidearen erabakiaren berri emateko. Arazoak baina ez dira hor bukatzen. Izan ere asilo eskaera egin eta 6 hilabetera lan egiteko baimena ematen diete. Eta errefusiatuak gizarteratzen hasten dira. Baina hilabete batzuk igaro ostean gehienetan asilo eskaera horiei ezezko ematen diete. Eta herrialdetik alde egin behar dute askota. Hala, udal eta foru hauteskunden atarian, egoera horrekin bukatzeko alderdi politikoei eskatu diete neurriak hartzeko. Bizikidetzarako gune seguruak eta diskriminazioarik gabekoak sustatzea Euskal Autonomia Erkidegoko udalerri eta lurralde guztietan, eta alderdien udal eta foru programek kulturen arteko bizikidetza sustatzea. Eta diskurtso politikoek immigrazioa instrumentalizatzen ez dutela, eta gorrotoaren bidez haustura soziala sustatzen ez dutela zaintzen. Euskal herritarren berotegi efektuko gas isurketa bataz beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegia behatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean. Euskal herritarren berotegi efektuko gas isurketa batez beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegia behatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean. Gaindegiak 2007tik urtero eman ditu argitara datuok, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizarte atalak lantzez gain, lehen aldiz bildu ditu ingurunari buruzko datuak.
Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airearen kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu du. Atal berriko zifren arabera, munduan biztanleko berotegi efektuko gas gehien isurtzen duten herrialdeak Katar, Kuwait, Bahrain, Arabiar Emirerri Batuak, Kanada, Luxemburgo eta Saudi Arabia dira hurrenez hurren. Euskal Herriaren kasuan CO2 gutxiago isuri zen biztanleko, zehazki 8,8 tona. Hala eta guztiz ere urte horretan bertan mundu mailan batez beste 4,5 CO2 tona isuri ziren biztanleko. Euskal Herriak beraz mundu mailako isurketa ratioa ia bikoiztu zuen. Energia kontsumoari erreparatuz gero, osasun larrialdiak eragindako atzeraldi ekonomikoaren eraginez, 2020 urtean energia kontsumoa 9,2 murriztu zen Euskal Herrian. Europar Batasunaren kasuan murrizketa hori 5,6 izan zen. Beraz, Euskal Herriko biztanleko energia kontsumoak beste behin ere Europar Batasunekoa gainditu zuen. Kontsumo horren oinarrian Euskal ekonomiaren nortasun industriala dago. Petrolioa da bestalde energia iturririk garrantzitsuena Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumoaren 24% eta 22% urrenez urren. Eta azkenik energia berriztagarriek kontsumoaren 9%. Bestalde, Zubietako erraustegiak 2000 aldiz gainditu zuen legeak ezarritako substantzia toxikoen kutsadura maila 2020 urtean. Nekopol taldeko kide eta EHUko irakasle Gorka Buenok egindako txostenaren arabera. Eta gai aldatuta, Nafarroako Txibite lehendakariak Belateko tunel berriaren obren lizitazioa iragarri du. Foru Erkidegoko azken urteetako bidelanik garrantzitsuena 95 milioi euroko inbertsioa izango du eta tunelaren bikoizketak 45 hilabeteko exekuzio epea izango du. Con un presupuesto de 95 millones de euros y sin duda será la obra viaria más relevante y más compleja que afronta Navarra en estas últimas décadas. Una obra que permitirá cerrar una deuda histórica con los más de 22.000 navarros y navarras, vecinos de las zonas de Baztán y Bidasoa. Eta hizkuntzari helduta 11 egun igaro dira maineru eremu mistoan sartzeko lege proposamenak ezezkoa jaso zuenetik. Navarra Sumaren eta PSNren kontrako botoek itxi zioten ate hori herriari. Nafarroako parlamentuan erabakiak sumina eta atsekabe handia eragin zituen. Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorroa piztu du. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakitzunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2an. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz.
Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan Maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legean ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmoa baztertzailea argi ustea zituen. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, Maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, Maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek Garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasunik gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute. Eta ekainaren amaierar arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da egonkortze lanak direla eta. Otsailaren 6tik ekainaren amaiera arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da. Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte, beraz itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuentzat uda hasiera arte. Halaxe jakinarazi du Donostiako udalak. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Segurtasun arrazoiak direla eta itxi dute. Izan ere azken hilabeteetan luizi batzu gertatu dira eta hormigoizko horma bat jarri behar izan da babes neurri gisa. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan uzteko. Hori ala lanak bi atal nagusitan banatu dituzte. Alde batetik mendi hegala oroar egokitza proiektatzen da, kable bidezko ainguraketa iraunkorrez ainguratutako horma bat eginez. Eta bestetik buloiez ainguratutako sare indartu bat jartza proiektatzen da, pasealeku berrira zati txikiak erorrez daitezen. Horrez gain kalte nabarmenak dituzten bi kontrahorma konpontzea aurreikusten da, baita muga orekan dauden harri-zati handien ainguraketa puntuala ere. Esan bezala ekainaren amaieran aurreikusten da pasealeku berriaren irekiera. Eta kulturarloan esan dugu jada lerroburuetan, Euskal Herriko zinemagintzak jaso du Aitortza Aurtengo Goya sarietan ere. Banakako sarietan, Alauda Ruiz de Azuak jaso du zuzendari berri honenaren saria, 5 lobitos filmagatik, eta Telmo Iruretak aktore berri honenaren saria. Goya al mejor actor revelación es para Telmo Irureta. Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Poco más os puedo decir. Os voy a decir que brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Zoonostia zoologiko bat donostiar erara erakusketa, Kristineneako ingurumen baliabideen etxean da ikusgai martxoaren 19 arte. Hiriko fatxadak, atariak, zubiak eta gainerako hiri altzariak apaintzen dituzten animalia emblematikoenak biltzen dituen egutegia osatu dute.
Hilabeteotan milaka lagun elkartzen dira Hernanin eta inguruko herrietan sagardotegi denboraldia dela eta testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Sagardoaz gozatzera doazenak ongietorriak dira Hernanin, baina batzuek horren aitzakian izaten dituzten jarrera matxistak, arrazistak edo errespetugabeak ez dituzte onartzen. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datoiek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsona gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da martxoko larun bat batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute, eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri dute. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko unea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetugaberik. Baina arbuiatu egiten ditugula onartezinak dian jarrera horiek guztiak. Axut eta Arte Drama Antzerki konpainiak elkartu dira hondamendia antzezlana sortzeko. Arkaitz Kanoren gidoiarekin, Simun Funsen zuzendutako antzezlana da. Zaldibarreko hondamendia izpidizanik, historioa 2008ko otsailaren 6an hasten da, eta 2022ko inauterietaraino ibilbidea egiten du. Hondamendia antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola berrasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai. Eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen eta zezaia izan den elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean eta hori oholtzan jartzen hasi ginean, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Ezerrek ezekoan zentzurik. Orduan, adibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko eta batzutan umore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak alik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu personaje bakoitza askoz ere sakonago
ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskararekin gertatzen zaiguna da, ez dagoela espazio bat gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta nik uste dut plazerraz jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Euskal Zinemaren astearen 39. edizioa egingo dute astelenetik hilaren 25-era Gasteizen. Otsailaren 20-tik 25-era publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu, eta ondoren solasaldi bat izango du protagonistarekin. Los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces mi verdad? Supongo que le descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk ibarra. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du. Eta kiroletan Naia Kinkozes eta Jonander Aranburu Bandres Karolo memorialaren txapeldun dira. Euskal Herriko mendiko kopan eta kronoigoera txapelketan ere Kinkozes eta Aranburu nagusitu dira. Ikus dezagun. Euskal Herrian abiatuko da urtengo Frantziako turra, Bilbotik ekingo dio, eta lehen aldiz iritsiko da gizonezkoen turra Bizkaiara. Guztira, 3 etapa jokatuko dira. Euskal Herrian horren arira lasterketa Euskal Herritik igarotzean ikurriñak kalera ateratzeko deia egin dute, eta Frantziako turra hasi bitartean egingo dituzten ekitaldien programa aurkeztu dute gaurkoan. Herri bezala daukagun erronka handia da. Oso exigentea da. Gauza asko eskatu dizkigute, gauza asko egin beharko ditugu danon artean, erakunde, bestelako elkarte eta herritarren artean, hau dana ongi atera zadin, eta horregatik nahi dugu, nahiz eta oraindik urruti dagoela itxura eman, nahi dugu berotzen hasi giroa.
Talbistegia bukatu baino lehen Araban kokatzen den Altzania Mendi Kluba ezagutuko dugu sakonean. 2014an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da, Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa, mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaniako mendietan asteburoi hurbiltzen da jende pilo bat. Eta hortik sortu dira, hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Baio, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten sortu genuen kluba, batez ere eta hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Hemengo jardunaldiak, festivalean, eta baita egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure froga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita entolatzen dugu horrekin batera martza. Aipatu dugunez, Mendi Festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania Klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Ángel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Gu beti nahi saiatu gara modalitate desberdinak. Bai goinmendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori Alberto Iñarrategi, Alexikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito Jarzabal, Riko Txokoa. Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita. Azken zian mendiko munduan. Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Nuger taldearen hiltzeak abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Berdinak garela, esaten dutenak badira, amnesia proposak, memoriaren arabera, beharrugari kontu berdinetan, hiltzeak zeharkatzen gaitu. Ekaitzak zure barruan, lehorteak zeure inguruan, hainbat premia du sorbalnetan. Azalak batu egin gaitu, mamiaren garapenaren kontra, zarenaren kontra.